Go to sleep, go to sleep, go to sleep, you little sleeper. Go to sleep, go to sleep, go to sleep, you little sleeper. Close the eye, close the eye, close the eye, my little sugar. Zer gustetan jatzu gehien amatxugaz egitea? Ni marrastea. Nik mesotzu daimutea nire amari. Jolastea. Oso ondo. Nire gustatzen eta orantzerok ekarri osten gauza bat iteko eta hori gustatzen eta zer behar dut laguntza eta gustatzen eta hori amatxo. Nire egin da ama. Zuekaz, zer egin behar dago amatxu? Zein da bere lana zuekaz? Zaitu? Besoak emon, besarkadak emon, ni jolasten dut, jolastu, margostu, erakutsi, batzutan azarrotzen dira, eta gero konpontzen gara, eta konpontzen garenean laguntzen digute lasaitzen. Gaixorik nagoenean lasaitzen. Galdetzen dugu zer pasatzen giakon, esaten digu eta laguntzen digu. Ipintzen doztie tirita bat eta termometroa, bai. Asko laguntzen dutzu amatxu? Bai, Eta zelan sentitzen zara gero? ondo. Purpatu bento. Zer gustetan jatzu ezuen amatxu? Asko. Eta segeitik? Gure lagu asko. Eta segeitik gure dutze zue asko? Gure lagu. Zaintzen eskolako. Asko. Arazo bat dekotunean asko laguntzen duzte. Nik asko. Nik infinito baino geo. Eta nik infinito baino gea. Zutero? Nik infinito baino gea. Oso ondo. Danok iguala. Eta zer esaten dutzu zure amatxuri asko maite dozula esateko? Zelan esaten dutzu zuk etxean zauzenean? Maite zaitut ama. Nik esaten dut ze... Nik emoten dutzen musu bat da. Eta bera emoten duzte besarkada bat. Italiano. Eta zelan da italianoz maite zaitut? Ti voglio tanto. Ti voglio tan polite. Bihotza. Amatxu oso polita zara. Amatxu zuretzako. Amatxu zara ondoko polita. Maite zaitut ama. Nik dekot gara emoteko musutxo bat pilo bat. Eta ni zu besarkada. Oso handi bat. Maite zaitut. Dream a dream a little sweeter. Big dream, little dream, you gotta go to dream. Go to sleep, you little sleeper.
Aitatxoentzako bakarrik? Go to sleep, be little Ez, sleep. aitatxoentzako zer ere. Go to sleep. Ba, venga. Aitatzentzako burua. To sleep, be little sleeper. Andiamo un bacio a Aitatxo. È quello che ha chiesto. Venga, li mandiamo. Così. Go to sleep. Andiamo, ciao Go Aitatxo. to sleep. Go to sleep, be little Agur sleeper. Aita, ciao Aitatxo. Go to sleep. Go to sleep. Go to sleep, be little sleeper. Close the eye. Close the eye. Close the eye, my little sugar. One eye closed, two eyes closed. Go to sleep, be little sleeper.